Eta bosgarren atxalo bere bat urtzen zen? Sei. Zazpi. Zortzi. Behatzi. Amar. Amaika. Amabi. Amairu. Amalau. Amabor. Berroita gatzi segunduen. Amasei. Amazazpi. Hemez zortzi. Eta segundu bat, emerezi oentxe. Emerezi kaso, nintzalo. Bina.
Amaika? Xaxi! Amabina? Eskalda! Hau! Amasei vuelta. Amasazpi. Así. Emezo al final. Emeretzi, ahí azkeneko hau. Tatxalo, bero bat egiteko. Entatloi hori aztertu behar ote du gure bersoa. Ikusi ditut beraien enbor harrita buelta osoa. Egia esan bukaerakoak ziran fase kuriosoak. Zarrak sasoiko etorri dira eta gazteak tramposoak. Bietarako aukera behar hartagera jabetuta. Saio desente eraman dute denboran empatatuta. Ta azkenian nahiko presaka illa ezin alegatuta. Aberiren bat eiteko zorin kajarekin trabatuta. Eta lehenago trontzai begira pixkate gonduanago. Nunbait bentaja zuten aurretik tautzi ezkero akabo. Orduan zarrek korte bat gehiago ala esan du lata dago. Zuk ere igual bota behar dezu ni baino berso gehiago. Litekena da aitzazu amets gerta liteke behar ba. Berso bat gehiago bota nezake hortatik egin deskarga. Baino aldala lan gehiagore izan leiken ere traba. Zarra lasai utzi behar da gaztea hieran txikarga. Baina batzutan aldrebes ere eitean olako menidan. Hemen zaharrek korte gehiago lehen aginduta segidan. Urte bakoitzeko berso bat gehiago bota beharko dezu jiran. Zuri utziko dizut esaten oiek zenbat berso dira. Ze berso diran kontakizuna neretzako atsegina. Zuegon lasai izango dira zure belarrintza daina. Egin dezagun jo eta fuego dagokigun alegina. Plazan korrika jokatuko izut gero azkeneko esprina. Beraz bersotan bukatu eta gero plazaran lotzean.
itxuraldera begiratuta gauza batet otzotzean. Ni behitik ora nahiko altu bat ondo distantzi luzean. Ni guzte irazu hobea dala horren zirkuito motzean. Beldurtu zera derrepentean ez era jungo inora. Zirkuitoaren aitzakileakin hortxe bertan egongo da. Luzeagoan nahiko bazenu egin gentzake aproba. Bi kilometro egongo dira hemendik adarrangora. Zakitola izan diteken egokitzen dan formula. Bi kilometro nizure kontra enain zirili sekula. Iruditzen zait prueba horretan irabaziko dezula. Entrenatuta egongo zera astea sutik larraula. Baino zergatik ibili hola ontzara ino utxian. Aldapagora baino nahiago zela jean da etxian. Segi gaitezen gure lanean, gure herrimen otxian. Bersotan ere neurtu liteke luzean eta motxian.